iruditen zuaitzetara jo behar dugu. Bonsaiak aipatu behar dizkitzuegu. Milaka urteko zaletasun hau gertuagotik ezagutzeko parada izan dugu. Horretarako, Euskal Herrian den denda bakarnetakoaren eskutik joateko aukera izan dugu. Arbola nano hauen sekretuak kontatuko dizkigute. El bonsai es un árbol que se trabaja. Landu egiten den zuaitza da bonsaia, bizirik dagoen artea, naturari eginiko omenaldia. Lan egiteko prest dagoen jendearentzako da, ez da alferrentzako, hori ez. No es un arte para vagos, es bueno. Bonsai edo mazeten kultiboa deritzon artea ez dago oso erroturik gurean. Javierrek dio baina gero eta jende gehiago animatzen dela. La gente viene aquí a veces pues lasaitzera etorri ohi da ona jendea, lan asko egiten duen jendea, patxada pixka bat hartu, zaletasuna jorratu. Dedicarse a la afición. Euskal Herri osoko kurioso eta zaleak hurbiltzen dira Irungo erakusketa eta denda honetara. Gainera, haurtzaindegi zerbitzua du eta ikastaroak ere ematen ditu. Bai interneten edo liburuan ikusi, baina bai, nola ingo dut hori, eta azkenean ez dut zer egiten. Tailerretara etortzen ze eta bai, hemen bartzizute egitea, bitu bai, hau egin behar da horrela. Eguneroko estresatik eta rutinatik modu ona, modu egokia eruditu ez zaio. Hasi naiz kursioetan, gehiago ikasteko. Eta zemuz kursioetan? Oso ondo. Oso lasaigarria eta goxua, oso ondo. Gainera maixo dugu oso ona. Eta arte eta guztietan bezala, honetan ere badira sekretuak. Dicen que Japonian teknika ikasteko lapurtu egin behar omen da. Ez omen dizutu ezer irakastenan. Irakasle batekin egon zaitezke, bere lolontziak garbitzen, bere tresnak prestatzen, eta egiten duenari erreparatzen. Hemen behintzat, dakiten gutxiek irakatsi egiten dute. Mike Jaggerrek eta bere taldeak Rolling Stones taldea